Eta ez da rasista izateatik, baina galtzagorriak gure lanpostuak lapurtzera etorri dira. Moztu! Markatu, zuzendarizak esan da, ezin dozula loka gauzak esan. Orduan, sekuentza errepikaban behar da. Ok. Eta ondoko tabernan aurkitu dute katu bat, sukaldian. Hilda. Orduan, ezin izan dugu bokadila bat hartu. Ni momentuz nago laguntzaile bezala lanian, diru pixkat jasotzeko, baina nire helburu nagusia da indemnizazio bat jasotzea agresio batengatik. Agresión laborala! Grabauta dago! Indemnizazio bat ja!